Amasa Bilabona udalerri euskaldunen mankomunitateko kide izango da udaberri honetatik aurrera. Martxoko udal osoko bilkuran hartuko du mankomunitatean sartzeko erabakia udalak. Horrela, indar handiagoarekin sustatuko da herritik Bilabona udalerri euskalduna izatea. Izan ere, bada zer egina gure udalerrian. Baina, zer da UEMA? UEMA Hego Euskal Herriko udalerri euskaldunak biltzen dituen mankomunitatea da. Euskararen normalizazioa da erakundearen helburua, baina bereizgarri gisa udalerri euskaldunetatik eta arnasgunetatik eragin nahi du. Hori dela eta 70%tik gorako euskaldun indizea duten udalerriak izan daitezke UEMako kide. Gaur egun, Hego Euskal Herriko 88 udalek osatzen dute UEMA. Tartean Tolosaldeko 17. Amasa Bilabona gehituta, 89 izango dira denen artean 250.000 biztanle inguru bilduz. Amasa Bilabonako udalak UEMan sartzeko erabakia hartu du, sinesten duelako euskarak iraungo badu beharrezkoa izango dela euskaraz bizi diren eremuak osasuntsu mantentzea. Galtzeko arriskuan dauden animalia eta landare espezieak bezalaxe, hizkuntzek ere babestutako inguruneak behar dituzte. Arnasa hartzeko eremuak behar dituzte. Hortik dator hain zuzen arnasgune kontzeptua. Udalerri euskaldunek eta arnasguneek bizitzeko aukera hori eskaini nahi diote hizkuntzari. Ez bertan goxo irauteko bakarrik, baita inguruko udalerri erdaldunagoetan eragiteko eta hizkuntzaren erabileran erreferente papera hartzeko ere. Datuek ordea erakusten digute lan handia dagoela egiteko. Euskal Herria bere luze eta zabalean hartzen badugu, egia da gero eta gehiago direla euskaraz dakiten pertsonak. Horrela, zorionez, herri erdaldunak euskalduntzen ari dira pixkanaka. Baina bitartean, euskararen ezagutza beheranz doa herri euskaldunetan, eta batipat erabilera ari da jaisten. Euskaraz egiteko hautua alegia. Azken hamarkadetan aldaketa handia pairatu dute udalerri euskaldunek. Hirigintza eredua, lan mundua, migrazio mugimenduak, asko eta azkar aldatu dira, eta jakina horrek euskarari ere eragin dio. Amasa Bilabonan herritarren 67% daki euskaraz, eta 36% ingurukoa da euskararen erabilera kalean. Etxean berriz, herritarren 42% inguruk dute euskara ohiko hizkuntza. Eskualdeari erreparatzen badiogu berriz, Amasa Bilabona bezalaxe, Tolosaldeko udalerri guztiek betetzen dituzte UEMako kide izateko baldintzak. Euskal Herriko eskualde euskaldunenetako bada, eta bertako 17 udalerri dira mankomunitateko kide uneotan. Udalerri hauetan, euskarari eusteko eta hura zabaltzeko lan handia eginda urteotan. Udaletan, hezkuntzan, merkataritzan, herritarren kontzientziazioan, herri eragileetan, bide hori jarraituko du Amasa Bilabonak hemendik aurrera ere, gure hizkuntzan bizitzeko urratsak eman ditzagun. Eta jakina, erakundeen papera ezinbestekoa den arren, herritarrak dira hizkuntza bizi berritzen dutenak egunero erabilita. Beraz, Amasa Bilabonako herritar guztiei dei egin nahi diegu euskaraz bizitzera, eskuartean dugun altxorra zaintzera eta zabaltzera, herrian eta herritik kanpo. Amasa Bilabonan euskaraz bizi gara.